askorentzat, zuetako askorentzat, bat, gauera ikusten gaitu zuelako, bueno, emetik parte hartzen zuetako asko pasatutakoak zaretelako, beste, telebistan, honelako lehiaketak ikustea, arrotzeko motibo bat alako, bai. Hori guztia guk, eta egia esan, egiten dugunok, gauze bat alako hori sentitu eta beste bata egiten dugunok, lantaldeak bazuen erronka, eder bat, bigarren itzulera honetan be, maile ematea, zoriona guztiei, hau ederra izaten ari delako, Antxon Telleria, eun programa! Eun zaio gaur, Miluzek! Dejo megula! Eskerrik asko zuei horregoti erren, noski, lantaldeari esan dako eta gure lehiakidei Europarik, ez talako posible Miluze egitea bebai, eta arrotzeko motiboak guk, venga, zorionak zuei eta guri. Konkistatuko ditugu askoz gehiago ere, baina gaur momentuz ospatuko dugu 100. Eta ospakizunean gurekin bat eginda, Jon eta Aimar. Eixo? Eixo? Bikote, 5. saioa gurean, orainik 100 ez zituzu egin zuek, bete, baina kaso iritsiko da hori ere. Bueno, momentuz, eta datuak errepasatze aldera, 5 saio gurean, 998 euro pilatuak. Zira, zifra txarrak. Jonek aipatzen zuen bidaitxoren bat egiteko asmoa edo? Bai, a ber, haigea, zakuera mate deun eta... Norantzkoa erabakitzen? Ez, segun diruk erabakiko du. Diruak erabakiko du, askotan gertatzen den moduan. Aimarrek kapritxoren bat, zehaztu gabea, baina kapritxoren baterako erabilikote zuen. Sortu zaizu, kapritxo berririk? Oen dio ez, hau gero etxen ikusi barko etxeko ez esaten duen eta... Parte hartzaile xumeak eta jatorrak. 100. saioan, zakua irabazea ere elizateke txarra, Oso ona. Oso ona, animo, bikote. Ia, banatzeko gogoz gabiltzeta. Xumar Rigor, bigarren eguna. Zemuz, Xumar? Ongi, lasaixeo. Ondo, jo, beto, leku hartute. Ospakizunetarako gogoz gatoz gu, itxarotzen duzu epe, bai? Gure bai. Bai, ez da? Igor, helburua badalako bestak beste, dirutxue lortu. Bai. Dirutxue lortu, badaukazu proiektu bat eskuartean, eta, finanziatu albada askozo beto. Horixe da. Ongi etorri, mutilek. Eta bikote berri bat gurean, Garazi eta Roke, ongi etorri, gabo, bikote. Eskerrik asko. Garazi arratzutik, Roke musiketik, baina biak ere lankide Gernikan, ez da? Hori da. Irakasle, Garazi? Bai, bitxok, Zegar Altu ikastolako irakasleak. Eta irakasgai bera ematen gainera, Roke? Bai, hori da, historiako irakasle. Historiako irakasle. Historiako irakasle izan da, Miluzen historia egiteko asmoz? Bueno, ikusiko da, ia. Bueno, historia aipatuta zuen historiala errepasatzen, Garazik besteak bestea aipatu baitu, garai bateko parrandak egitea gustoko duela. Defini ditzagun garai bateko parrandak? Garai bateko parrandak ez, lehen parranda gehiago behitzen debala, joden baino. Ja, purterretiretan hau. Alegia, garai batekoak edo bestekoak zu nahi duzu parranda egin, ezta? Bai, hori. Bueno, Rokek bestalde, etxe berrirako sofa bat erosi nahi luke? Bai. Model horik zehaztu dugu edo haure diruak erabiko du? Hori da, zakuaren arabera. Bueno, igual zaku gainean esertzeko aukera ere badukazu. Bikote, animo, Eskerrik asko. Ongi etorri, ospakizuna guretzat, 100. Miluze asteragoaz! Eta bidaitxuet egiten badu dana? Zoragarri. Karo, jatetxe baten eta, ospatuko, dinot, urte hurrena bai, bidaia eginda. Ospatuko dugu, ez da? Bai. Bai, zunaritzak bai ezatu du. Bai. Bidaia egitekotan, lekuren bat? Nora? Venga, urrutira. Urrutira, Mexikora. Mexikora gustora. Jon Aimar, urrutira, nora gu ez? Nora joango zinatekete? Aimar maira, ia. Nila bani joan. Maia gertu dau. Urrutira, ametxe egingo dugu. Nik Australia. Australia? Urrutia ezin da? Niko isaukia beti burun da, bai? Jone? Ego Amerika, Nueva York, leku asko dauzkat. Leku asko, nipe bai Nueva York ondino ikusi barik. Barakizue, hau, apurtxuet izaten da egin beharreko trantzea aireportuetatik pasatu. Horrelako bidai luzeetan. Aireportuekin egingo dugu jolaz. Nor du emaira? Ni. Artu lekue, Aimar mesedez. Aireportu hauek, izenekin lotuko ditugu, badituztelako pertsona ezagun askok euren izena daramaten aireportuak. Ia, egoki, egiten ditugun pareak, gazten den para. Lanzarote? Benito Juárez. Ez. Habana? Jose Martí. Bai. Istanbul? Xabia Gogzen. Ondo? Mexiko iria? Benito Juárez. Delhi? Indira Gandhi. Cabo Verde? César Manrique. Lanzarote? César Manrique. Bai. Cabo Verde? Nelson Mandela. Ondo! Zoragarri!
Bai. Eta aireportutara joandakoan hankasartze pare bat hiru egitea ohikoa izaten da. Zuek gehiago ere ez duzu egin, beraz taula guztia bikain osatuta. Cesar Manrikerekin izan ditugu lanak, Lanzaroten bertakoa bera, margolari eta eskultorea, bere omenez darama izena. Delhin Indira Gandhi izan baitzen lehen ministro emakumea, Indian. Istanbulen Sabia Gökçen ondo kokatu duzue, munduko lehen emakume borroka hegazkinetan aritu zen lehenbiziko emakumea bera. Habanan Jose Martí, politikari eta poetaren omenez, Mexiko hiria eta Benito Juárez, hauek ere primeran lotuta, politikari eta presidente ohia bertan, eta Cabo Verde eta Nelson Mandela, bikain, egan, 60 puntu harrapatuta. Ezin hobeto hasi gara, ezin hobeto jarraitzen dugu. Norretarako Xumar Igor zeuek jarriko zaituztegu lanien. Euskal musikariekin. Bueno, Igorrek bakizo zer, ezta? Badue. Hasi da, ja, leku hartzen eta... Euskal musikariak alde baten dokumentalak. Xumar, pelikulak. Bestien, iegoki. Lotzen ditugun, guazen denpara. Dardara, berritxarrak. Bai. Berpiztu. Etxaiak. Limoiari eztia. Izaro. Ondo. Aire. Maurizia. Berpiztu. Kepa Junkera. Bai. Margolaria. Mikel Urdangarin. Osondo. Itxaso Azaraindi. Etxaiak. Aupa. Zoragarri! Eta musikarekin lotura, Igor ere aipatu dugu, Txalapart, ekoiztetxearen parte, zuzeneko asko atontzen, eta zakit hauetako artistaren batekin lan egiteko aukera izan duzu? Bai, desentekin. Baten bat izan azartean, ez da? Hori da. Guztiekin, ez. Asko. Izarorekin esaterako? Bai. Egira, Limoiari eztia izeneko dokumentalean, Belodromoko kontzertu erraldoi hori eta aipatzen da dokumentalean. Aire izeneko dokumentalak Maurizia Aldeiturriaga du ardatz. Berpiztu, Kepa Junkerari buruzkoa, Donostiako zinemaldian aurkeztu zen dokumentala. Margolaria, Mikel Urdangarin, Oier Arantzabalek zuzendutako dokumentala. Itxaso Azarandi, eta ez daukat ikusteko modukoa izango da, Etxaiak taldeak Mexiko eta Kuban egindako birak zer ekarri zuen. Igual ez da ikusteko modukoa. Wow, baina ikusi nahi dugu. Igual ez da ikusteko. Eta bukatzeko Dardara berritxarrakek, euren ibilbidea bukatu aurreko momentu horretan egindako dokumentala. Zoragarri, beste 60 puntu zuentzat. Zaditza batzuk entzundako nahi gelako nik. Bidai horretakuek. Bai, ez da? Bai. Etxaiaki buruzko nik zerbait entzunda daukat, eta... Dena ona, Oso ona, dena oso ona. Garazik Roke, zelan? Ondo, azteko prest? Bai. Ondo, arnazketak eta egitna? Bai. Pixka bat urdun igual, ikusita aldamenean ze maila dagoen. Autoen matrikulekin egingo dugu jolas, zuekin, nor du amaira? No. Hartu, Rokeleku mesedez. Bueno, Eurobanda urdinaren barruan, herrialde bakotxak, ze letra? Dituen? Bai, Garazi, lasai. Bai, egingo dugu, Guazen den fra. Alemania. Ez dakit, D. D, oso ondo? Erresuma Batua. Uka. UK, bai. Herbehereak. NL. Bulgaria. BG. Letonia. LV. Txekia. CZ. Torri, oso ondo. Garazi! 4. Lehen bizikoan! Denak ondo erantzun, eta alere sufritzen, Garazi. Aho txikiarekin, UK, eta oso ondo. Bulgaria, B eta G. Badakizuen ondi datorren? Bulgaria, nondik etorriko da ba. Alemania D, Deutschland edo Deutschland ondo esan da. Letoniak LV darama matrikulan, herbereetan Nederland NL. Erresuma Batua UK, ondo esan duzu, Garazi ondo dauzkatuta. Eta Txekian, Txeska baita herrialdearen izena ofiziala, C eta Z. Eta zuek, ohorezko matrikula. 60 puntu! Egungarren saioa, eta 10-koa. Momentuz, gure lehiakidek isil-isilik proba helduen arte. Ze, Aimar? Imintzio batzuk eta ingo ditugu edo? Zozi, marko Bueno, ba, oso ondo, hartu lekua beraz.
Eta jarri ezagun, 100. saio zoragarria ospatzen. Aimar, gozarazi, etxeko ere, mesedez, eta puntuak bildu, aldela. Denbora! Sakatu bat! Aukeratu. Arrie, kirola, gizaproba, Oso ondo. Ea marrazten. gerezie, ez. Hotze, Jone. Bueno, ondo. Tira. Venga, Aimar, oso ondo. Oea, Ez. karretille, Bai! Beste marrazki bat, Baimar. Horror. maie, laukie, gela, arbela, ez. Ikusi ondo, Jone zer da hori? Kamiona, porterie, Ez? garajea, Ez? Geltokia. Ondo, geltokia ondo gondalako autobusa Bai. edo falta. Bai. Ondo, berandu Hasi etorria. da ibilgailuan karo, argotzen. bai. Aurreko marrazkian, polita, beste ideia bat ere izan dugu, karretilatik ohera, edo ohetik karretilara pasa gara. Ohe bat, karretila modura mugitu daiteken alde batera eta bestera. Esparrago batzukin, 40 puntu zuen markagailura. Wow, mito bat, Mito bat. Karretila. Oso Bai, ondo. mito erotiko bat. Zalatzari gabe. Xumar eta Igor, mito erotikoak aipatuta. Zuen txanda. Hori da, isil-isilik orain, Igorrek hartuko du lekua. Wow, eta bera ere isil-isilik, maitxora doa zuzenean. Ea ba, horreko baino zortze gehiago dugun. Denbora. Oinetakoak. Bai, zapataria. Ez, Zapata garbitzailea, soka egiteituna. ez. Zertan ari da Xumar? Takit, paso. Aspertua, nekatuta, Oso ondo ari da, nekatuta, Ez, beste bat, probatu, Xumar, bero. Zait etortzen gehiago. Aplatanatuta, Bai, Bueno, zer izan dari? daiteke. zait, paso. Sí. Ea marrazkiekin. Asmatzen dugun, Xumar, zer da hori? Osto bat, aritza, Vale. aritzondua, ezkurra. Ez? Intza. Bota zer? Intza, Ura. oso Bai, ondo. bai. Arra, zitzale hori marrazteko denporari geratu gara. Alferra? Alferra. Alferra eta podologoa. Podologoa. Bai. Igor ez baita batere alferra izango, orduan saiatu da, beste batzuk errazago egingo genuken hori. Jarri horrela eta alferra! Ez egituan, ez da lehenbizikoan asmatuta. Bat, mutileko bai puntu! Antzerki barik. Azterki barik, jarri horrela eta alferra. Garazi, Roke, zuek ere klasean, zenbat urteko ikasleak eta dituzue? Gutxi asko? Hamabi, hamasei. Mabi, tokatuko zaizue imintziok aritzea, ezta? Eta oiuka ere bai, akaso, bueno, hemen Gehiago. oiuka ezin Oihuka aritu. gehiago. Imintzioka bai, nor da trebea bereziki? Garazi. Bueno, ondo. Trebea Bai, ez da- Garazi. Bueno, trebea, dena izate dute gauza, bera. Bueno, trebea. Garazi, bai, trebea zara. Sinetxi beraz. Eta ea, puntu guztia lortze ditugun. Denbora. Dardara, urduri, idazten, kaligrafia, eskua, bai, dardara. Estera batera errezau, eh? Ui, Marrazkia, Roke. Ondo hori da. Zer da hori? Bai, zupentza. Animalia bat, krokodiloa. Oso, bai. zer da hori?
Zer da hori, Roke? Bularrak, bularretakoa. Zer, pezoiak? Bai, oso no, titiburua. Titiburua. Vale, bai, dardara, takikardia edo... azterketa. Abeslaria, opera, abestu... Gira ondo, Roke. Ereserkia. Oso no, bai! Bueno! Vale! Eskerrak? Garazi, pultsu eza. Pultsu errezoie. hartu edo, bai. Claro. Bai. Errezoie. Gero, eskerrak denbora bukatu zaigu, ze garazik ereserkiak kantatzen hasi, eta egin duia beste herrialde batzuetara, eta... Kontuz! Kontuz! Ondo, irurogei puntu! Itz askotu da, eta joka, gure irugarren proba. Eta, bueno, markagailuak ikusten nabil, nahiko berdin duta. Bai. Guazen, Aimar, bazuez. Bai, Jone asmatzeko prest. bai. Ia azkar eta txukun egiten dugun, eta gostagarri, danontzat. Guazen, denpora. Ekaitzekin, Tximista, eurie, kaskabarra, eurie, aterkie, ez. guzti, Blai, beste bat, paso. Animalie, txakurre, untxie, erbie, Oso ondo. basamortun, area, mendik, duna, Osondo. paso. Telebistan, aurkezlea, Ondo, Aimar. Bai, pena, lehenbizikoan lehorxa margeratu gara eta zaparra da zen. Euria eta euri asko eta busti eta audientzia ere asmatu gabe geratu da. Aimar, urrengorako, Migi Luzek sekulakoa, audientzia, ondo. Bi, zuzen erantzun da, 40 puntu! Ba, betiko galdera esango zut, kantitate o kalitate? Hemen dauen kalitatea... Bai, gabe. Dinot. Kalitatea, Dana, bai. ikuslea bai. Gure kasuen. Ikustea bai, baina publikoa ere. Minas Institutoa Barakadotik! Aupa! Kaso honetan, idazki biak. Kantitatea eta kalitatea. Hori da. Tomak, Itz askotua, mutilek, sumar, Igor. Venga. Igor, baduen. Bai? Igor, kilometro gehitzen zatoz, Bai, Miluzera. bai. Podologoaren gana gero. Hori. Ba, prest, guazen, denpora. Osakidetza, Segi, lekua, ospitala, txikiagoa, ambulategia, Bai. paso, dirua, asko, ordetzeko, diru zorroa, antzekoa, kaja fortea, txerritxoa, eltsetxua, txerritxoa, paso, Donostian, ondartzak, festa, Santo Tomas, urtarrian, Donostia eguna, jotzen, Danborra, orokorra, Ai, danborra da. Itxulapikoa. Txulapikoa. Behar dugulako hitz Hitzehatza. zehatza. Proba honetan, sinonimoa edo beste Tira, bat edo tira. zer ikusi. Oso bizi aritu zarete, Pentsatzeko denbora ere justukoa izan da. Galdetu nahi nizun, Igor, txalapart eta txalaparta kontuak danborrari buruz iritzi? Paso, igual. Niretza gordekoet. Vale, paso, esan du. 20 puntu, zuetzako. Garazi, Roke, bantailak eskuratzeko aukera. Hitz eskutuan, ondo abiatuko gara, ondo gehi punturekin, nordue? No. Garazi, hartu leku mesedez. Ibilizarie? Zeu zer. zeo zer, bai. Zeu zer. Historiako klasetik klasera. Bai. Haupa bikote, guazen denpora. Lorak, Lorategia, kolorietakoak, arrosak, asko, arrosadia, paso. Jatekoa, txokolatea, errigora, orburuak, frutue, melokotoiak, paso. Paso. Kirola, futbola, batie,
Beisbola. Osondo. Ibai. Ordain dute, Faktura. antonimoa, Zorra. beste bat, Doan. Roke, doan. Doan. Bueno, egia da, ordainduta ez dagoena zor bilakatzen dela, antonimoa bazen, baina doan hori behar genuen. Beisbola, sikiera hori sartu data. 20 puntu, ondo. Markagailuak ikusiko ditugu tribuaren berben aurretik. 140 puntu bildu dituzte. Beraztegi zerainen, Donostian 100 puntu, Arratzu Musikan 140 puntu. Zoragarri! Eta tribuaren berbetan, jolas egingo dugu gaur, duela gutxi bidalitako erronka baten emaitzak baliatuta. Zoragarri, oso ondo ari zarete, etengabe helarazten dizkizu egun erronka horiekin bat egiten baituzue. Eta duela gutxi aipatu genizuen, herrietako kale izendegi bereziak eta pilatu nahi genituela. Tolosan esaterako badago Tonto kalea, aipatu genuen, Pulmoni kalea, horrelako asko dira, kale izendegi horiek bildu, eta horiekin taulako osatuta gaur, tribuaren berbak. Ia ulertzen dugun, Ja. jolasa, eta ia sortzen dagoen. Badator lehenengoa, Jone, zeu erantzuten lehena, guazen denpora. Leitzako bideska hotza. Rusiko estarta. Antzinan, Ondarroako iturria zegoen kalea. Mokordo. Leitzako bideska hotza. Rusiko estarta. Antzinan, Ondarroako iturria zegoen kalea. Herriko barra. Zumar? Leitzako bideska hotza. Rusiko estarta. Antzinan, Ondarroako iturria zegoen kalea. San Juan Txurru. Ganadu bidea zen Plentziako aldapa. Astokale. Leitzako bideska hotza. Rusiko estarta. Antzinan, Ondarroko iturria zegoen kalea. San Juan Txurru. Ganadu bidea zen Plentziako aldapa. Mokordo. Mokordo kalea. Ganaduek. Noski, zeu zentzuen bat, ezta? Mokordo kalea, polita da, Itzordu erromantiko baterako edo. Bai. Geratuko gara, Mokordo kalean. Eta gerokoak. Oso ondo bikote, 20 puntu zuentzat! Berez da berba politxe mokordo. Mokordo kalean ezagutu genuen elkar. Eta nire mokordo txue politxe Baita ere, bai, nola esaten den, Gure mokordo txue. hori da kontua. Sumar, zeu, erantzuten orain, eta kale gehiago, gure entzulei esker, jaso ditugunak, guazten denpora. Tolosako kalerik freskoena. Letxuga. Baserri honen azpian dagoen kalea, Ondarroan. Kaminazpi. Lekeition aluak kale bat dauka. Tortola. Iturriko lehoiek beste zerbait diruditen Bilboko kalea. Txakur. Duda egitera bultzatzen zaituen kalea, Mundakan. Zalantza. Ahotsa fin dutenen kalea, Orion. Abeslari. Azpeitian azokan ugaztun hauek lotuta uzten ziren lekua. Astoieie. Aupa! Hau! Lehen Mokordo kalearekin arantzatxo bat geratu baitzaigu. Arantza ondo atera dugu, Tortolarekin. Bai, ez da. Tortola bete puntu, 100 puntu zuentzat, asko. Garazi Roke, 3. tabla, zebek abiatu. Oraingoan adi, pertsona izenekin jokatuko dugu. Erantzuten hasteko prest, balator tabla, denpora. Zapata, garbizaleen ahotan. oskia, Garbi, aratz, desioa, naia, narama, naroa, Gasteizko herri ustua. olarizu, Udaberrian Afrikatik gurera etortzen den txoria. elaia, Aske, lokade. jare. Aupa! Orain bai, Garazi? Komentzituxiago edo? Zoze, Haula guztia osatuta ere ez baitauga? Horrela konforme egoteko aukerarik, bai? 100 puntu zueta, Zoragarri! Markagailuei begiratu eta 140 puntu bildu dituzte Ionek eta Aimarrek, Sumarrigor 220, zuen markagailuan 220, Garazik eta Rokek. Ion eta Aimar! Haze bikotea, Zoragarri aritu zarete. Leitza eta segura arteko konexioak funtzionatu eta ondo funtzionatzen duela argi utzita gainera. Bosa, jo! €998 kontentu zaudete? Bai, oso kontento. Egia da ipatu dugu aseran, ez da? 100. saioa, hau zakua irabazita borobiltzea bikaina litzatekela. Ja.
Beste batera gutziko dugu. Hala ere, zehatxe gina, Jo Neymar barriro zuek ikusti, Jon, ez dauz bardin-bardin? Dino daurroko miluzen egon zielako. Bai. Ez dauz bardin-bardin, ez berdin, behi bardin-bardin. Dirri barrez zora horri bardin-bardin. Ze muguzko esperientzia? Bigarrenez, Aimar? Ona. Bueltatzie? Ona. Earki bilika, guztua. Guztu bekase bai, eskerrik asko etortzi arren, edo sasun askorekin, gaztatu, lortu. Bai, bate! Esker! Ondo, ba! Bueno, egungarrenean gaur, Ospakizunak gaur miluzen, bigarren fasera goaz. Zerotik hasiko gara? Xumar Igor, zemuz? Ondo. Erori barik, Veteranoen leku hartuta! Gero eta arau, erori barik baitik, Ja. Bueno, ederto, lanerako prest? Ondo. Garazi, Roke, ondo? Etorri miluzera sailkatu, hori zean ganera, helburu, Bai, ezta? zikeran hori Ederto. lehenengo fasi pastango onda. Gozatu orain bigarren fasien, eta batez ere lan asko egin hemen puntuak bildu behar dituguta. Goza dezagun definizioekin, besteak beste. Sopolita gaurkoak, Zenbat asmatuko ditugu, Xumar? 8 Zortzi bederatzi. Ondo, Igor, eutxi hori, Bai. Nirekin nahiko. Ea, 8 edo bederatzi gutxienez. Denbora. Behin-behineko baieztapena. Hipotesia. Oso ondo. Hegazkinek aireportuan egiten dutena. Lurreratu. Oso ondo. Elikagaiak gordetzeko lekua. Non, gordetzen dira, Xumar? Kailuan, Bat, hor. neberan, ez? Ez? Elikagaiak oroar, Despentsan ez obeditzearen ekintza. Desobeditzea. Desobe... Desobedientzia. Hori bai, egitearen eginez hartzen den egiteko era, Ohitura. ohitura bikain, zuhaitzaren zatietako bat, Igor. Agarra, sustraia... Sustraia bai, oso ondo, gurasoen etxetik zoazenean lortuko duzu, Emantzipazioa. emantzipazioa bikain, erredura edo zauria sendatzeko erabiltzen da, Krema. edo Ukendua. hori bai, eta bi egoeren arteko egoera, Transizioa. Aurre ikuspenak ia beteta zazpiruro ite marpuntu, Oh. ondo. Garazi, Roke, zuei ere bezain beste, ze aurre ikuspen? Bai, 7-8. Zortzi, hau pixka bat beraxiagotik. Ondo? Aurre ikuspenak gainditzen ditugun, hortarako dago eta. Definizioak, Garazi zurekin hasita, denbora. Gauza astunak altxatzeko makina. Gurrua... Bai, baina euskaraz? Pista Garabia, modura? garabia. Garabia, oso ondo. Musika tresna handia. Pianoa, Handiagoa, organoa, ondo. Bukatzen ez den energia. Nola esaten zaio? Energia, Energia berriztagarria. berriztagarria bikain. Zati txikiak elkartuz egiten den dekorazio lana. kolasa, Ez. puzzlea, Segi. Roke? Zati txikiak elkartuta? Bai, Roke? Bota? Mosaikoa. Barruko aldea. Bai? Barrun Bai? Barrun behar zondo. Kostatuko dena aurre ikusteko kalkulua. Aurre kontua. Bueno, ondo. Mosaiko, zeo zer egin du. 40 puntu. Zer errakorre mosaiko Oso. erromatarrak. Oso ederra. Ederto, eroglifikoak. Xumar Igor, zer? Eroglifikoen aurretik, zer sentitzen da? Ze sentsazio gorputzean? Impazientzia. Oso ondo. Zuen aurpegiak ere eroglifikoa dira oraintxe. Oso ondo. Asmatu danak. Lehenengoa dator, denpora. Legea onartu eta gero dator. Ez. Bai? Bai? Ezarpena. Oso ondo. Irakurri egin behar genuen. Ez, arraren soinua ezar, eta pena. Oso ondo, penarik ez. Eta bat ere, asko erabiltzen duzu emoji hori? Pena. Erabiltzezu? Ez. Ez, no, pues. Hau gehiago. Bai. Hori gehiago, ondo Xumar. Bai. Hori da espiritua, Segi horrela ba. Bigarren eroglifikoa, denpora. Iria baino nahiago dut. Bus. Base... Bai? Base... Baserria, base. herria... Esan du? Base? Baserrina, baserriana, baserri. Baserri. Ah, Bai, baserria. Baserria.
Inglaterrako erregea, ingelesez hitz egiten du. Autobusari. Base, Rihanari, sodioa kenduta, na kenduta, ria. Base, ria. Ondo. Irudikatu dut Rihanna baserritar lanetan. Irudi Ez polita. nekin Under zintzen. my umbrella. Ela, txurregaz. Bai. Kuluan eta... Bingo zeuen. Seguru. Ederto. Dena ondo egiten baitu? Dana, ondo egiten baitu? Rihannak? Ez? Zagenik, ez bereziki. Hirugarrena, denpora. Arropa saldatzeko jarri. Sugea, Gure sugea, Gure ez, antzeko. zure, bion, Bai. bion, Eta ze zuge? Bion? bion piton, Ez? bion, Bion? Arropa saldatzeko jarri bion? boa, Zuge? bion boa. Bai, jode! Bai! Bai! Bion, gure baina ikusten zen bion eta zuge hori boa bat zen, boa constrictor bat. Bion boa, jarri. Nik dena den nahiago, bion boa baino, bion piton. Ekarri, bion piton! Eta alda gaitezen, eroglifikoetan Rihanna baino asko zobeto, Zalantzari gabe. 80 puntu zuentzat! Baina egia, aipatut ez berezik horrela jarraitzaile sutxua naizelako, baina Rihannak abestu ondo egiten du. Dantza ere bai. Diseinatzaile ona da. Ni aguantatzen hau txisti bion piton, baina ez dute zer esango. Hirugarren bakoitza berera. eroglifikoa asmatuta, danak asmatuta. Lehenengo taldea bikain, beste beharko genuke, Garazi Roke. Bai. Bai? Bai. Ibilizari, etxetik eta bai. Zeu zer, bai. Biluze jarri eta zeuen buru Hori da. proban jarri. Ondo. Asmatzen danak, klaro. Bai, ez da? Eñostien esango gu. Eñostien. Ba ez da. Erakustaldi emoteko prestatu? Bat hor lehenengo eroglifikoa, denpora. Atzoko festan galdu nuen, Bai. Sakelakoa. oso ondo. Tenis jokalaria, sakea egiten, sake. Lanota, koerdiako, sakelakoa. Ondo. Aritua naiz ni, naiz ona nitaz hitz egitera etorri, baina... Tenisean eta, bereziki ondo sakea. Bai? Altuera, hortarako, gero ia oso gaizki, baina sakeak, bai, egiten nuen gainera, zaratata. Ikusgarria. Joan behar dugu, egun batean. Bion piton. Bigarren eroglifikoa, denpora. Oraindik ez ditut denak, bai? Begira... Bai? Begiratu. Oso ondo. Begiratu. Biaren hortza. Begira, gegaitxik aldatuta, begira eta tu. Botatzen, ederto, begiratu. Oso ondo. Oso ere ondo, Bitik bi, arazi. A ber, hirugarrena. Pozik ez da? Ia, lira, trailarira, hirugarrena, denpora. Nongoa zara? Bai, nor da? Ofelia. Ez, Ofelia ez. Ez. Ah, ez lan zan. Nongoa zara? Boliviarra. Oso ondo. Oso ondo. Irakurri dara zegoen B, Popeieren antragaia, Boliviarra jainkoa. Boliviarra, oso ondo. Zona, ETV baten botatzen zuten, Popei ez da? Bai. Bere barrea, horrela egiten zuen. Eta gero esaten didazu gumetan, eta danak ni luzita. Zera ilazki Olivia? Zaten zizuten? Ba, bai, zer. Nire ere gauza bera zekin zuen. Ez, Popei ez nire, Olivia, gauza bera. Ba, maite dugu. 80 puntu. Benetan? Hombre, teknikoki, brutorena baino antzan diagoa daukat nik ere Oliviarena, horrela estu, luze. Oso ondo, orduan traumak konpartitzen ditugu. Horiek ere bai, Oso ondo. zoragarri dena dago Oso ondo. hemen konpartitzeko. Puntuak bereziki, jarrai dezagun biltzen, Xumarri hor ondo ari zarete, Bai, badakigu. Badakigu. Ez beti, baina... Ez beti, baina mi luzen beti ondo. Esaldi biurriak gatozen arte, kontuz, Puf, Xumar? Gutxien gustatzen den proba, joko Bai? dut. Zerbait esan nahi diozu, Garbine biurrini, berak antolatzen baititu. Bueno, segunta nola dudan, igual gero. Hori. Ados. Hori. Gero-gerokoak. Bat horle mizikoa, denbora. Bizitatzeko, Bai, turista, bizitatzeko, ez, bizitatzeko, ozen mesez, bizitatzeko, Mendi. ez, gehiena, gaiur, turista, ez, leku, bizitatzeko leku, Gehienak, ez, leku ugari, leku ugari, igotzen, ez, izan arren, ez, egon arren, egon arren, bizitatzeko leku ugari egon arren, turista, gehiena, Mendigailur batera. Ordena, bueno, Oso luzea. gehienak gero. oso luzea. Begira, lehenbiziko erreklamazioa jarri dugu orduan. Ondo? Bueno, ez dauka beste zereginik Garbiñek. Hori ere egia da, aste guztia pasatzen du esan Bai, eta zorroztasuna eta egin, eta bai. Oida, Bueno, hori ere. legea ezarri eta betearazi. Claro.
besterik ez dago hemen. Ozen, bikote? Ados? Venga. Bai? Bai. Ozen! Demora. Murgilu. Ez da mu. Ma. Ez da ma. Mi. Ez da ma, ez da mi, ez da me. Mogi. Ez da mogi. Mogu. Ez da mogu, ez da moga. Ez da moga. Mogel. Mogelek. Mogelek. Idatziriko. Eskrizioa. Ez Euskarazko lehen Eleberriko. pertsona. Momo, mamu. Mi mamu. Gero atera behar genituzke zatitxo bakarrik. Muga, muge, Bueno, ateratze ditugu, Bai. Azteko momenturik onenak eta Bai. bideo oso onak oiek. Ikusi. Mugu. Hau pasako da uste dut, azteko momenturik onenetara. Torrena, puntu batzuk behar ditugu, bikote, bai? Venga, ba. Demora. Gaztelania. Ez. Hizkuntzak, Ez. bertakoak, Ez. Aimara. Ez. Kitsua, Kitsua. Eta Aimara. Eta Aimara. Bertako. Ez. dira, Hizkuntza. hizkuntzak, dira, Zabaldu. Ez. Kitsua eta Aimara hizkuntzak. Bertakoak. Naiz. Bertakoak. Eta. Dira. naiz Naiz eta eta. gaztelania zabalduago. Bai, sartu da. Bai. Bai. Sartu dugu, bueno, dena dela. Zuzen, bai. Zer zail, zuzentzen gaur. Azteko programonenak ez da sartu. Jon Gongek erabaitzik. Hori egia da. Eta Jon Gongek erabaki du sartu dela. Jon Gong, Herrialde bat. Xumar eta Igor, Guai da. etxakor, Bai? Badakizu zer den? Ez. No? nik bai. Bokalekin argituko Venga, da. animo. Ados? Venga. Guazen, denbora. Azkenengo. Erabaki. Ez da Arabako txapeldunaren izena da. Bat. Bai. Beti. Ez, ba. Bati. Baita Durangoko Bai. idazle batena ere. Oso do! Vale. Hirurogei puntu. Mutilek, Kitsua eta Aimara hizkuntzak bertakoak dira, naiz eta gaztelania geroz eta zabalduago egon, azkenengo Arabako bertsolari txapeldunaren izena da, baita Durangoko idazle batena ere. Zer da? Peru, ikus dezagun. Oso ondo! Zoragarri, oso ondo! Mogelek idatziriko euskarazko lehen elerriko pertsonaia abarkaduna dabe, bai? Peru abarka abarka. eta bar, oso ondo. Ikain, Zereginak puntuak eginda. lortuta, hori da, komoina ere lortu duzue. Arazi, Roque, beste hainbeste? Ja. Seguru, baiet. Fitnessa alde honetara. Hori da. Ondo? Izerdia ere bai, Ikusi dugu, zer gertatzen den, bator lehenbiziko esaldi bihurria. Demora! Bota? Ezkerretik, eskuinera, Eta ez, Hirugarrena, bosgarrena da, eta eskuinetik ezkerrera, Hori da? hirugarrena. eskuinetik ezkerrera. Hirugarrena, eta berriz berriz Hori hirugarrena. bai, berriz, Oso ondo. hirugarrena. Oso ondo! Hitz guztiak denak erabili beharra baitago. Ikain, lehenbiziko osatuta. Ondo. Jokalak orain, Demora. Hasi? Esker, Ez da, azkar, Askorentzako, posteko arrazoia izaten da, bere, etorrera. Bereziki trebe proba honetan, Ba, justo ez. Justu ez? Suertie. Suertie? Zeba, gaurko- Bueno, baina datorrenarekin ere suerte daukagun. Hirugarren esaldia, Demora. Denda batzuetan, Aurrek. aurrek Mantalak etxera eramaten dituzte. Eta denda batzuetan pertsona jaisten da. Buah, hau da. Umiek eta mantalak entzun da, ja. Bai, ez da? Eta ja, tiki Aktibatu dira, bat eta ja. bestie, bai. Eta irriberria agertu, eta, bai. Komeni puntu gehiago pilatzea, dena, Ja, baina badakigu zer da. Hori da, ospatu egin nahi dugu. Bokalak aurrena. Demora. Euskal Herriko Euskal Herriko txoko txoko batzuetan. batzuetan, esaten zaio. Bai. Nola? Egu, Bai, egu. bakoitzari. Egu bakoi. Bakoitzia. Egu bakoitza, esan dute. Gauza askoren artean hori ere esan dute. Nabarrazten dugu puntu. Eta bikote, ezkerretik eskuinera bosgarrena da, eta eskuinetik ezkerrera berriz hirugarrena. Askorentzako posteko arrazoa izaten da bere etorrera.
Aurrek mantalak etxera eramaten dituzte eta denda batzuetan pertsiana jaisten da, Euskal Herriko txoko batzuetan honela ere esaten zaio, egu bakoitza. Zeri buruz ari gara? Barikue. Barikue. Ostirala ikus dezagun. Oso ondo! Komoina, hau zuen! Hori, oso ona! Segurenik Googleen ostirala jarrita argazki hori agertuko da. Guau! Bulegoan horrela jendea, oso pozik. Zuekero kontentu ez da? Bai. Ondo ba, sokatira, interesgarri dator, Xumarrek eta Igorrek 220 puntuta komodina. Garazik eta Rokek 250 eta komodina. Oso ondo! Ba, niri gustatu bitu osteguna. Nahiago? Bitu gaur, emetik urten, potetxuet hartu dano batera. Ospatu, egun Adibidez. saioa. Finala, jokoan egun saioa da. Sokatirera goaz. Finalerako txartela behar dugu. Horretarako sokatik antire egin beharko. Markagailuak. Berdinduta, iaia, Xumarrigor, denporari galdu barik. Guazen, denpora. Nok aurkitu zituen oinarrizko 7 koloreak. Komoina. Newtonek. Sekula gertatu alakorik? Eungarren programa eta... Oso ondo. Moina erabiliz ospatu nahi izan dute, Xumarrak eta Igorrek. Ondo, puntu gehiago galdu baino. Hobe, alaxe, denbora geratu, Arazi Roke, zuena da, ardura hori. Guazen denpora. Herbeerek zein ingeniaritza lanen bidez lortu zuten lur eremu handitzea urarik kenduta. Dikeak. Oso ondo. Xumarrigor denpora. Nafarroko zein herrikoa zen Isidoro Fagoaga opera abeslaria. Paso. Beratarra, nola deitzen zaio 18. mendean hasi eta oraindik irauten duen aro historikoari. Ado modernoa. Garaikidea, zein herrialdeteko instrumentu tradizionala da digeridua. Australia. Oso ondo. Ondo, digeridua zuzen erantzun da. Arazi Roke, aurre hartuta nabarmen, eutsi puntuei. Bikote denpora, zenbat V bikoitza erantzun behar ditu kasetaritza artikulu batek. 5. Oso ondo. Xumarrigor denpora, zein euskal kirol bihurtu da PlayStationeko joko. Pilota. Oso ondo. Garazi Roke denpora, zer dira protagonista Tolosako titiri jaialdian? Paso. Txotxongi. Txotxongiloak dira, Xenpelarrek nongo herritik iritsitako notizia kantatu zigun. Pasaiatik. Bai, Paso esaten ari ote zineten, ez paso, ez pasaia. Hori izan da, 79 segundo, Xumarrigor, gerturatu gara apur bat, ea ez dugun punturik galtzen. bikote denpora, euskal rock erradikaleko zein talde kantatu zion urtaini. Eskorbuto. Zaramak, ze plataformatan egiten dituzte zuzenekoak Nebukai eta Probatxoa streamerrek? Twitch. Bai, Switch, Switch, baizik. bai. Ondo, aldatu dugu eratzuna, bikain. Arazi Roke, komodinare badaukazu gogoan izan nahi. bikote denpora, zer egiten dute musikeriek jo beharrean jotzeko itxura egiten dutenean? Playback. Oso ondo. Xumarrigor denpora, zein hizkuntza erabili behar dute derrigorrez Monrealgo jatetxetako kartetan? Frantsesa. Oso ondo. Garazi Roke denpora, Greziako eta nongo zibilizazioak biltzen ditu kultura klasiko kontzeptuak. Erroma. Oso ondo. Ondo, 40 segundo, aldeak nabarmen oraindik. Xumarrigor, ez dago ezer erabakita, Beraz, bizkorreta zuzen. Bikote denpora, zer edatea dute debekatua islamaren jarraitzaileek? Kola. Bai. Garazi Roke denpora, nok idatzi zuen Konnemara gure bihotzetan eleberria. Julen Gabiria. Bikain. Xumarrigor denpora, nola dago arrautza zuringoa eta gorringoa gogortuta badaude? Negozioa. Bai. Garazi Roke denpora, zein herrialdetan bizi da EITB-en Hego Amerikako albisteak ematen dituen Arantxi Padilla kasetaria? Kolombian. Oso ondo. 21 segundo, ia 1 puntuko aldea. Xumarrigor, Alda. animo! Mutilek denpora, zein kolorerekin nahastu behar da gorria morea lortzeko? Urdina. Balai. Garazi Roke denpora, Euskal Herriko zein hiriburutan dago Zizpa gaztetxea? Baionan. Bai. Xumarrigor denpora, nor lagundu zuten euren abenturetan 3 mosketariek? D'Artagnan. Bai. Garazi Roke denpora, non du jatorria, non jaio zen Charlize Komoina. Theron aktorea? Komoina. Ja, Hego Afrikan. momentu aprobosean, ondo erabilita. 5 segundo, besterik ez, 1 puntuko aldea.
Xumarrigor, 100. saioa duguta, sikiera, gozatu. Mutilek denpora, nola du izena ibilgailua partekatzeko sortutako sare sozialak? BlaBlaCar. Bai. Eta denbora! Minuzeak oso aproposak trebeak BlaBlaCarren joateko, Bereziki iztunak eta jatorrak Xumarrigor. Bueno, ondo, soka dira denbora bukatuen erako. 162 puntu zuek, Garazi eta Roke 298. Baina ze placer gure katezaten gabiltz, 100. programan hain ondo inguratute gotie. Eta urrenguen beste aukera bat, Xumarrigor. Aurrengoan. Etorri indartxu, gero arte. Aitote! Garde! Hau da, hau, 100. saiora. Garazi eta Roke sartu zareten nabarmen gainera, ate txikitik, Eta oso apal, suabe, gozo, baina tamba, maian kolpea jo, eta finalean zaudete. 298 puntu irabazi da gainera, bakizu horrez esan nahi duen. 298 dagoeneko zuena direla. Hori bai, ospakizunak, gaur, aipatu ditugu, 100. saioa, zakua irabaziko bazen dute. Bakizu ezen badagoen, jokoan? Ez. Erne, zakuan jokoan baititugu 17.034 euro. Hau ikaragarria da, Hau errekorra da. Berriketa. Bueno, Garazi eta Roke. Roke, bile zeinen Erasmusen Milanen esate baterako. Aspaldi, bai. Ze ondo, Bai. Ze ondo beste Garai herrialdean ona. gauzenien, eta batzutan ordu aldaketak izaten dira, gure etxetik bertara joateko. Eta gainera bertan egon dabe, herrialde barruen ordu aldaketak izaten dira. Adi gaur, munduko herrialde ezberdinen ordu eremuekin egingo dugulako jolas, baina galdetuko duguna izango da, ekialdetik mendebaldera 24 ordu eremu daudelako, ordu eremu bat baino gehiago dituzten herrialdeak. Esate baterako Madrilen, Espainiari dagokionez, 10 badira, Tenerifen 9 dira, orduan 2 ditugu ja. Ulertuta, ezta? Bai. Guazen, zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak. 1, 2 baino gehiago. Zenbat ordu eremu daude ondoren azalduko diren herrialdeetan. Hori izango da, galdera, 1 bakarra, 2 baino gehiago. Hasiko gara? Bai. Errusian. Errusia oso handiz da. Bai, bere Espainiak gero herrialde batzuk eitzen dabe, ekinarren ordu eremu desberdinek bateratu. Eremu hori. Nik uste bat baino gehiago zen. Errusian? Bi baino gehiago. Zagatu? 2 baino gehiago. Frantzian? Badator? Frantzia berez bat. Gero, Frantziak badekoz, irla batzuk eta Hego Amerikako lurralde batzuk bai ez dakit hori kontuten hartzen. Nik ustot bat. Bat bakarra, Frantzia. Bat. Argentina? Bai, ez da. Nik uste dut, nahi piztu da. Nik ustot bat. Bai, venga, bat. Kanada? Kanada, 2 baino gehiago, estatu batuetan antzera. Estatu batuetan benik esango nekei 3 edo badauzela, ez da. Estatu batuetan Australia. Ekialdeko kostan, mendebaldekoan eta errotisen. Uste baietz 2 edo 2 baino gehiago. Ostras, 2 seguru. Igual bat, bueno, vale. Ez bat, bakarra. Bi. Hombre, nik uste ekialdeko eta mendebaldeko kostan. Ezberdineko dabe, seguru. Baina ez dakit 2 edo 2 baino gehiago. Bai, seguru. Portugal? Madeira gazteko torru, zalantzi, ez dakit. Portugal bertan bat, baina... Baina Madeira gazteko zentzuri bera bakarra ditutxe ordu desberdin, ez da? Kanariaz. Kanarietan. Hori, zientziaren bat.
Danimarka. Hemen de Groenlandia. Dinamarka berez bat. Eta Feroe Irlak eta Groenlandia. Hori bet Danimarka. Bat, eske, utzik, oza, Ja. Bi baino. Danimarka, non Bai, jago? bi baino gehiago. Groenlandia eta Feroe. Bale, bepinu bi baino gisa. Feroe eta Groenlandia urrun dauz alkerren. Bueno. Buah, fatal. Herrialdea kokatuta, Bai. Errusiatik hasiko gara. Bi baino gehiago? Ondo, Errusiako tren guztiak, Moskuko orduaren arabera dabiltza, baina munduan ordu eremu gehien dituen herrialdeen artean dago Errusia. Denera 11 ditu. Kanada. Bi baino gehiago. Bai? Munduko herrialderik handienetakoa. Hau ere, 6 ordu eremu ezberdin ditu, Kolumbia Britainiarretik Ternuara bitartean, 6. Herrialde handia da, baina ordu bakarra Argentinan? Oso ondo. Eta hala da, 2010 geroztik, eremu bakarra du, naiz eta historian zehar, bat baino gehiago, izana den Argentina. Portugal. Bi ordu eremu ezberdin jarri ditugu, zuzena da? Oso ondo. Kain, Ponta Delgadatik Lisboara, ordu beteko tarte dago, beraz, 2 ordu eremu ditu Portugalek. Ondo. 3 herrialde. Trukakia. Ja. Ez dakit. Erabiliko dugu? Osa, erabaki bidea, herrialde osoan ordu eremu bakarra. Erabiliko dugu trukakia? Frantzia, gaze, koloniak, gaze, zalantza, baina. Erabiliko gu? Venga, ez. Ez. Ez du erabiliko trukakia? Bai, Frantzia, 2 baino gehiago. Edo 2. Txina. Herrialde handia, zabala, bakarra? Oso ondo. 4.800 kilometro zabalden herrialdeak berez, izatez, 5 ordu eremu ditu, baina 1949 geroztik, Mao Zedongek ala erabakita, Pekinekoa bakarra da dabilte. Berez, Danimarka herrialde txiki moduan kokatzen dugu, baina ze entzun dut, Roke? Ez dakit hor, Groenlandia, nik uste dut Danimarkan parte dela, Zuzena da, eta Feroe Irlak, ez dakit. eta Faroe uharteak be bai. Hori guztia kontuan izan da 2 baino gehiago? Bai. Oso ondo, Hain zuzen, Faroe uhartei eta Groenlandiari esker, 5 ordu eremu baititu Danimarkak. Bakarra falta. 17.000 eurotik gora, milusteko zakuan. 17.000 eurotik gora, milusteko zakuan. Ondo entzun danok. Garazi Roke gaur iritsi, finalerako sailkatu, eta herrialde bakarra daukagu. Ibili zarete salantzekin. Bai. Zer dela ta? Ez dugu Frantziak, da nik. nik uste dut koloniaren bat badekola, eta izango da igual, 2. Ez dakit. Frantziari ordu bakarra, jarri digulako. 17.000 eta 34 euro. Pentsa, 100. saioa, nola ospatuko genuken. Ez dakit. Etxeko guztiak pentsakor, Frantzia, bakarra jarriko genioke, baina izango ditu lurralde batzuk kanpoan, bakarra da, ez da bakarra. Frantzia bakarra da? Oh, lastima!
hain zuzen, herrialdea da. kontra da. Garazi Roque, baina zoragarri. Mundial aritu zarete gaur iritsi, finala konkistatu 280 euro zuena dira, eta hurrengo saioan ordu aldatu berri gabe hemen izateko aukera ere bai. Ados pikote? Bai, eta bani gaurera. Zer da, hau? Eune luze! Jugara! Zeateko modukoak! Ekarrik asko gabon! Zoragarria da, ospatzen duet! Zoragarria da zuekin egotiet, karrik asko!